Gaurkoan BDS Kopen elkartearen egoitzara hurbildu gara eta datozen minutuetan zehar eraldaketa fabrika kooperatibentzako ekintzailetza programaz arituko gara, hain zuzen ere, bertan kooperatiben sorrera sustatzeko garatzen ari diren proiektua baita. Eta horretarako gurekin kamera aurrean Dornakulatz dugu gurekin proiektuaz azaltzeko eta hobeto ezagutzeko. Beraz, lehenik eta behin Dornaku, azaldu iguzu, zein da testuingurua, nola eta noiz erabaki zenuten proiektu hau sortzea? Ados, bai, hau izan zen, duela ja 5-6 urte izango da BDS Kop sortu zenetik, eta hasi-hasierako kontu bat da, guk hemendikan ikusi genuen, ez, bazela gogoa edo beharra hainbat alorretan, kooperatiba bidez sortzeko aukera berriak, ez, edo enpresa aukera berriak, batez ere ikusten genuelako, esaterako lehenengo proiektuetakoa izan zen Badoa, biziketa bidezko banaketa kooperatiba. Ziklo-logistikan badakigu globorekin eta banatzailean egoera ez dela ona, eta horren aurrean erabaki zen kooperatiba bat eratzea, ez? Ekintzailetza programa honetatik bertatik, ez? Hau izan zen lehenengo asmoa edo. Eta hortikan hurrengo pausoa izan zen baita janari prestatua, baina kasu honetan produktu lokal eta ekologikoekin lan egingo zuen enpresa bat eratzea, eta hor sortu zen Larrea kooperatiba. Eta gero badugu hurrengo pauso bat dela ireki genula ja ez bakarrikan gure ideia propioa zen enpresa ideietara, baizik eta kanpotikan etortzen altziren enpresa ideietara. Eta hortik joan gara kooperatiba gehiago eratzen. Orduan honen jatorria bada, nahi baduzu ideia nagusia zen enpresa konkretu hauek sortzea, eta gero izan da pixkat evoluzionatzen joan den zerbait, baina beti ere nahi duguna da ekintzailetza kooperatiboa sustatzen. Eta konta iguzu, nori zuzendua dago proiektu hau? Hau, Onjarri eta Irungo pertsona guztia irekita dago, berez proiektuak hemen bertan errotua egon behar du, ez du zertan hemengo pertsona izan, baina bai da gure eskualdean garatzeko asmoz izatea, bai kooperatiba bat eratzeko asmoz izatea. Dozein enpresa edo mota izaten alda, ez da zertan izan behar, askotan ekonomia sozialaz ari garenan jendeak pentsatzen du, oso iniziatiba sozialeko enpresa bat izan behar duela, baina ez du zertan, ez? Ari garenean ekonomia sozialaz, ari gara egiten kooperatiba forma juridikoan oinarritzen dela gehien bat, eta gero ere bai, gure kasuan zeharkaren egon nituzkela ukitu feminismoa, edo ekologia bezalako, edo euskara bezalako gaiak bere baitan barne bilduko lukeen enpresa bat izatea, baina hori ikusiko zen, ez? Kasuan kasu joango gainateke ikusten, eta zehazki zer eskaintzen ari garen hemen, edozein garapen agentziak ere eskaintzen aldu ekintzailetza programa bat, eta oso ongi daude ere bai. Baina gure kasuan espezifikoki, esaten duguna, ez? Ekiteko modu berri bat da, ez? Ekiteko modu bat kooperatiban, elkartean, denak batera, ez nahi baduzu era kolektibo batean. Horixe da, ondo aipatu duzun moduan, ekiteko bide laguntzarete zuek, baina ez edo nola, hau da ikuspegiari garrantzi handia ematen diozuela aipatu duzun moduan, bai feminismoa, ekologia edo euskara bera ere kontuan hartuz, ezta? Hori da, azken batean guk egiten duguna hemen bada ekonomia sozial eta eraldatzailea deitzen dioguna, eta horregatik ere hiru osagai horiek txertatzea garrantzitsua ikusten dugu enpresa baten ikuspegi soziala berriz ere azpimarratze aldera, ez? Baina berdina moduan kasuan kasu asko aldatuko litzatekeen osagai horiek nola txertatzen ditugu gure jardunean. Esaterako orain dela gutxi sortu genuen gizagune kooperatiba, bada zahartze aktiborako kooperatiba bat, kasu honetan zen kasua emakumea dagoeneko jubilazioari begira ari da, autonomo gisa ari zen, eta pixkat ere nekea ere bazuen bizkar gainean, eta kooperatiba moduan jarraitzea erabaki du, bai horren jarraikortasuna emateko, enpresaren jarraikortasuna emateko, zein bere gain besteko karga ez hartzeko, ez? Eta beraien kasuan esango nuke, osagai garrantzitsuna dela nagusia beraien kasuan bai dela haien jarduera bera, dela erronka sozial bateri erantzuten diona, ez? Edo bestetikan orain sortu dugun besteetako bat, permakulturan aritzen den enpresa bat, bere jarduera nagusia bada hori. Orduan, ez da esateko jendea ez dadila atzera bota, ez duelako hasieratikan hori argi edo ez delako bere helburu nagusia. Azken batean da, hori moduren batean edo bestean integratzeko, hausnartzeko aukera emango dugula programan bertan. Horixe da, gainera, ondo aipatu duzun moduan, eskualdeko beharrei ere gertutik erreparatzen diozue, gero enpresa hauek arrakasta izan dezaten, ez? Eta bidean proiektua galdurik era ez daitezen, ez? Hori da, enpresa bat eratuta lehenbiziko 5 urteak izaten dira gogorrenak,
eta sostengoare ematen dugu denbora horretan, lehenengo urtean batez ere bada espazio hau erabiltzeko aukera, berdin eta zein den jarduera, eta baita gure talde teknikotikan saiatzen gara ere maila administratiboan zein proiektuen kudeaketari begira beti ematen perspektiba bat edo bide laguntza bat. Eta gero uste dutena garrantzitsuna da, BDS-ko bera bada sare batez, ekonomia sozialeko enpresena bidasoaldean, eta guk geunek gure saretikan ere ematen ditugun baliabide kolektiboiek ere oso interesgarriak direla. Ekintzailetza askotan irudikatzen da oso modu individualizatu batean, eta oso bakartia, ez da oso gogorra, eta egia esan bada, ekintzailetza ez da erresa, Binen gu bai ulertzen dugu taldean eta elkar babes horretan gauza horiek hobetzen direla, ez? Baldintza horiek hobetzen ditugula eta gainera eskualdera begirako gauza gehiago egiten ahalko ditugula horrela, ez? Esan ohi da hasierak zailak izan ohi direla normalean, imaginatzen dut zailtasun hauen artean, programaren doakotasuna lagungarria izango dela, ez? Hori da, programa asko Jaurlaritzak finantzatzen du, ekonomia sozialeko sailak, eta horri esker guztiz doakoa da zerbitzua, eta hori ez du inongo kosturik suposatzen, eta guk beti ere gainera oso era malguan ematen dugu hori formakuntza, hau da ez da epe bat irekite izten, baizik eta edozein momentutan etorri zaitezkete gure enpresa ideiarekin, ez dago oso prozesu pertsonalizatua da, nahi denean hasi eta nahi denean bukatzen dena, eta kasu horretan ere, malgutasun horrek, doakotasunak ematen digu irekitasun totala, ez dago inongo konpromesorik gainera, guztiz irekiak gaude informazio guztia ematera ere, konbidatuak gaudete, eta horixe bai. Hori da, doakoa eta gainera ere azkarra, ez? Azkenean zuei esperientziari esker, eta ikusi dugun moduan burutu dituzun proiektoi esker, enpresa bat sortzea edo eratzearen prozesu hori azkartzea lortzen duzuelako, ez da? Bai, gertatzen alda, prestakuntzako oso ongi daude, ekintzailetzarako prestakuntzak, eta gomendatzen alda ere noski bi gauzak egitea, bai bidasoa aktibako kasuan edo berdin zait beste dozen lekutan. Informazioa beti hobe da, informazioa boterea da, baina bai gure espektatibo, gure ikuspegi zehatzetik ari diren enpresa edo programak ez dira inbeste, eta dauden programa hauek normalean batzen dituzte hainbat pertsona denbora epe batzuen baitan, eta horrek luzatu egiten du prozesua, eta noski gertatzen da, ekintzailetzan hasieran ez duzuna da ez dirurik ez denborarik. Eta normalean jendea biltzen da nahi kostu talarri horregatik uste dugu azkartasuna ere garrantzitsua den beste osagai bat dela baita elkartze edo kooperatiba talde ikuspegia txertatzaz gain. Eta konta iguzu pixka bat, nolakoa da prozesu hori, nola antolatzen zareten, nola hasten duzen laketa, eta pixka bat zeintzuk diren prozesu honetan ematen diren urratsak? Bai, guk lehen biziko gauza izango zen hori, ez? Bilera batean azaltzea, ez? Zer den askotan zalantza dute jendeak ez zegatik kooperatiba eta ez SL bat edo ez egin autonomo gisa edo, lehenbiziko ze forma juridiko edo zegatik kooperatiba, ez? Forma juridiko gisa. Hori da lehenbiziko zertzelada batzuk ematean, normalean hori galdetzen digute, bestela ere pres gaude dozen galdera erantzuteko, eta berdin, haiek guri ere azaltzen digute pixkatzen den enpresa plana, edo enpresa ideia, bazakit azken batean pixkat elkar ezagutze elkarrizketa bat, ez? Ola, izango balitz elkarreri olako lan elkarrizketa bat egingo bat genio ez dela. Eta hori azken batean hori izaten da lehenengo atariko bilera normalean, eta gero ja horren ostean aurrera egin nahi bada, beti elkarrekin iseri eta badugu ekintza plan bat, eta pausoz pauso saiatzen gara dena markatzen, ez? Zailtasuna askotan delako helburu finalera iritsi arteko pauso guzti horiek ikustea, ez? Batzutan ere eskubera luze edo konplexu egiten zaigun zor hori, gure asmoa ere bada, xeatu, errestu eta sopuzka txikitan jarri izan dadin faktiblea, ez bilakatzeko sobera komplikatu. Eta konta iguzu, teoriaz gain praktikari ere begiratzea garrantzitsua izango da horrelako prozesu batean, ez? Azken finean, ideiak edo kontzeptuak ulertzea oso ondo dago, baina gero hori guztia praktikara eraman behar da errealitatean. Bai, eta hori denborakin ikusten den zerbait da, ez da, esaten duzun bezala, praktikarekin ikasten da bekien, eta ikasketa horietan, hasieratik hango saiatzen gara, eraetu nahi den jarduraren antzekoena den enpresa bat ezagutzea, eta kasuan kasu oso espezifikoki agian izan daiteke baita bide lagun bat gehiago, jarduraren arabera.
uste dugulako esan dugun bezala osagai guztiek euskara, ekologia, feminismoa eta ekonomia soziala ezberdin osatzen delako eta ez bakarrik jardueraren arabera, baizik eta baita lekuaren arabera, orduan bai, nire referentziazko enpresa hauek izatea garrantzitsua, ez? Badoaren kasuan eraman kooperatiba zegoen Gasteizen eta gaur egun ere oso arrakastatsua dena, eta bestela Larrearen kasuan ere Sustraia kooperatiba zegoen Bilbon, eta hori da, ez? Beti izan dugu referentziazko enpresa bat, nahi izan ez gero hori beti sareari esker, BDSko bera, gaude ekonomia sozialeko beste sareetan, eta parte hartzen dugu beste enpresa askorekin, olatuko petarrea sari esker, eta horretik sarea berriz ere aprobetxatu gure alde. Eta arrakastaren adibide dituzue, orain arte sortutako kooperatiba guztiak, ez? Horrek erakusten du, orain arte egindako lanak emaitzak dituela, ez da? Hori da, bai, oraindik ere existitu eta bizirauten dute. Askorik ja egonkortutako proiektuak dira eta pozik gaude zentzu horretan, badakigu esfortzu handia dela ekintzaileen aldetik eta horregatik ere ikasketa prozesu hori ikusten dugu gauza badela pixka gure programa frogatzeko modu bat, ez? Eta froga horretan ikusten dugu emaitzak onak izan direla, jendea pozik dago, espero dugu ere beraien testigantzak ere nonbaiten agertu ahal izatea laster. Eta bai, uste dugu izan dela klabea, ez? Berezitasun hori, pertsonalizazio hori, eta bestetikan jarraipen hori ematea dela, bi osagai garrantzitsu. Eta azkenik konta iguzu, interesa izan dezaketen guzti horientzat, pixka bat nola jarri daitezke zuekin harremanetan, edo nola egin beharko luketen proiektu honetan parte hartu ahal izateko? Bai, ez dute BDSko web orrialdean badute bertan aukera esteka bidez sartu eta ikusteko orain azaldu dudan guztia idatziz ere, nahiko balute gehiago hausnartu, eta bertan ere badute kontaktuak atalean baita gure telefono eta e-mailak, ez dakit erraxago den hori, gure web orrialdea bdsko.eus bera da, edo interneten bilatuta Googleen agertuko da, eta e-mailera idatzita edo telefonoz dituta, ez dago bertan topatuko duzue, nire e-maila proiektuak @bdsko.eus da. Beraz, hor duzut informazio osoa, eta hori ez izateko inongo zalantzarikan, informazioa ere helarazten aldigulako, ez da inongo konpromesurikan inorrentzako, eta hortikan errex harrapatuko aurkituko gaituzue. Primeran, Dornaku kontatutako guztia eskertzen dizugu, eta mendikan jendea animatzen dugu, hori zuen webgunera sartu, informazioa saltxeatu ezala behintzat, eta interesa izatekotan, zuekin harremanetan jarri daitezela, beraz, mila esker. Mila esker zuei.